Baldintzazko perpausetan bi zati bereiz ditzakegu gehienetan. Baldintza eta ondorioa. Dena dela, baldintza eta ondorioa ez dira beti orden horretan agertzen. Batzuetan baldintza bakarrik agertzen da. Erosiko aldut. Gogoko baduzu? Beste batzuetan, ondorioa agertzen da bakarrik. Ez dakit zer egin. Ba, nik enuke erosiko. Alderantzizko ordenan ere ager daitezke. Lehenengo ondorioa eta gero baldintza. Kristina, badakizu zeman maite dudan. Xavier, enizuk eskatuko beharrezkoa ez balitz. Indikatiboko alegiazko baldintzak hipotesiak egiteko erabiltzen dira. Beraz, alegiazko mundu bat adierazten dute. Jokinen urtebetetze jaira joan banintz. Sarrerak erostera garaiz joango bagina. Autoaren gurpila zulatu espalitzaigu. Leku askotan, iragana azpimarratzeko edo, izan gehitzen zaio aditz nagusiari. Jokinen urtebetetze jaira joan izan banintz. Autoaren gurpila zulatu izan ez palitzaigu. Ondorioan, aditz nagusiak geroaldiko aspektua hartzen du beti. Eta laguntzailea, iraganean edo alegiazko ke atzizkiaz joan ohi da. Jokinen urtebetetze jaira joan banintz, Olga ezagutuko nukeen. Autoaren gurpila zulatu espalitzaigu, ordurako iritsiko ginateken. Halere, gaur egun euskara mintzatuan iragana adierazteko, iraganeko adizkiak erabiltzeko joera dago. Jokinen urtebetetze jaira joan banintz, Olga ezagutuko nuen. Autoaren gurpila zulatu ezpalitzaigu, ordurako iritsiko ginen. Baldintza ezezkoa denean, baldintzazko adizkia amaieran doa. Eta adizkiaren ondoren beti jartzen da koma bat. Autoz joatea gogoko ez balu, zer egingo dugu? Txerrinduz bidali eta kitxo. Hori bai, txerrinduan ibiltzen ganoraz ezpadaki, orduan bai daukagula arazoa. Doala tranbian, urbanoan edo metroan. Bestalde, aditz nagusia izan denean, orainaldiko eta geroaldiko formetan, aukeran dago izango ipiniala ez. Gazteagoak bagina, ez ginateke hainbeste nekatuko. Ara bestea, nien nintzateke hainbeste nekatuko aberatxe banintz. Hipotesia horiek guztiak ongi daude, nik beste bat bota nahi dut. Zuen hipotesiak salgaiak balira, aberatxak inateke. Gazteagoak izango bagina, ez ginateke hainbeste nekatuko. Ara bestea, ni enintzateke hainbeste nekatuko, aberatxe izango banitz. Hipotesi horiek guztiak ongi daude, nik beste bat bota nahi dut. Zuen hipotesiak salgaiak izango balira, aberatxak izango ginateke. Ez alegiazko baldintzek, ekintza errealak edo gutxienez gertagarriak adierazten dituzte. Orainaldiko eta iraganeko ke gabeko adizkiak, aditz nagusiaren aspektu markekin kombinatu zeratzen ditugu, ez alegiazko baldintzak. Nahi baduzu nirekin etor zaitezke. Goizean goiz bazoaz, bai, zurekin joango naiz. Baina berantu joatekotan nahiago dut tranbia hartu. Lasai egon, goizean goiz joango naiz. Iratzargailuak esnatzen bano. Ados, 8ak arte itxarango dut. Deitzen ez badiazu joan egingo naiz. Zertan, Mikote? Biharko larralgo bilerara, Xabierrek ere etor nahi du. Baina ez dakit fidean aitepen. Berandu iristen banaiz, bezero bat galduko dut eta ez dut nahi. Arrolko bileran, egia da.
Kristina, mesedez, fidagarria naizela esaten ari zara? Ba, ez dakiz errezan. Biharko bilera inda garrantzitsua. Ez alegiazko baldintzen artean, ko aspektu markarekin eratutako baldintzak zenbait berezitasun ditu. Mikel bilerara etorriko bada, nonden esan beharko diogu? Mikelek, antza denez, ez daki bilera non izango den. Horregatik, Mikel etortzea nahi badute, bilera non den esan beharko diote. Arin ibili behar dugu, garaiz amaituko badu. Kristinak garaiz amaitu nahi du. Horregatik esaten die, arin ibili behar dutela, garaiz amaitzea nahi badute. Gorkak parte hartuko bazuen, egia esan behar nion. Susanak egia esaten ezpadio, Gorkak ez du parte hartuko. Gorkak parte hartzea nahi bazuen, egia esan behar zion.